Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera eta gaur abentura bataila bat jokatzera goaz. Kasu honetan, jokatuko dugu Zilostraren bataia. Hasi aurretik esan beharko nuke Zilostra ez dudala inoiz ere erabili. Beraz, jokatuko dugu Bretoniaren kontra, guazen ba. Vale. Garronadak tiro egiten duten gerlari horiek txakurrak funebreak, gerlariak, ezildakoak orokorrean zirenak. A ber, ez da bataia errez esango. Gainera saldun pilo bat daukate. Dakizuen moduan hemen kanalean balio duen gauza da disfrutatzea, irazi zein galdu. Oikoa denez eatuko gara ahalik eta partida hobekiena egiten. Eta punto pelota. Esan daiteke alberik, igual. Edo ez. Ez dakit. Baina, bueno, eski egia esan da Zilostra Warhammer munduko ez denez, hau da, Creative Assembly sortu zuen ez, bere pertsonai gisa moduan. Hau da, hartzen dut ni general bat, eta esan dut general hau ditzen dago, eta sartuko dugu hau fakzio honetan, baina lorean ez da sartzen, ba, bueno. A ver. Whom do I spy? Whom do I see? It is the glorious doomed knights of chivalry. For these unfortunate souls shall not get a pass, as I force them gaze into my looking glass. Bera, hau txarezi bat ere gustatzen. Murdering my goal! Vale. A ver. Hora getortzea. Orduan. Riona mantendu hor. A ver, Zilostrarekin daukagun magia. Vale. Saldun hauek. Marina. Vale, magia ez dago txarto. Eskarronada. Hasi tiro egiten. Horra. Eta zo, bengo duzu. Hemen eusteko apur bat zuek hasi tiro egiten. Ja, bueno, vale. Tiro egitera eta zuek joan horra tiro egitera.
Egunon. Zalustra Dirva! Egin behar duzu hemen hau, konbokatzeko. Vale. Zuek, Juan? Horra. Vale, hain zuek. Ez dira egin horra. Zalustra Dirva! Horra mugitu zuek. Etorri nena. Atzera, vale, orain. Zuek. Horra, zuek. Diregin. Horra. Zuek agian. Eta zuek, Juan. Zuek diregin, vale. Zuek izan duzu diregin egin horra, ala? Vale, zuek diregin horra. Eta zuek jarri flanko honetan. Eta horra zuek. Horra. Ilostre non dago, a ver. Hor. Zuek. Horra, zuek mantendu hor. Zuek jarraitu hor tiro egiten. Ostras. Hor, nahi nuen beste gauza bat zen. Horra. Zuek mantendu hor. Zalustra Dirva! Itxaron. Caca. Itxaron. Zuek.
Venga ya. Ulfr, Stromfell! Ardos! Slay the enemy! Aye! Buenas, Aldunak. Vale, aitorra du mikrogestio izan dela oso txarra. A ver, akabatu hor. Txaron. Horra. Zirostra. Es que...